Bueno, Peperen jatorrizko ekimena ikusi genuenean, pixkat harritu ginen, eskatzen baizuen Zarauzko lurperatze proiektua zabaltzea Getariara, eta lehenik eta behin, esan behar da, ez dagoela proiektu bat berez, egon zen azterlan informatibo bat, bere garaian, 2011an egin zen, 2014an eguneratu zen, baina gero ez da egon proiekturik hori garatzeko, ze azterlan informatiboa etzen aprobatu, orduan, uste dugu, nabardura tekniko hauek garrantzitsuak direla gauza hauetaz seriotasun batekin hitz egiteko. Ekimenaren izenburua bera gaizki dago, Euskotrenen proiektu, Getariarako proiektua ez da existitzen hori, pixka bat uste dugu seriotasun gehiagorekin hitz egin behar dela. Iruditzen zaigu nahiko bitxia, ekimenaren azalpenean ez dela aipatu, badagoela ja proiektu bat Euskotren eramateko Getariara, baina ez da Euskotrenena. Proiektu bat dago 2010an egin zuena, hain zuzen ere, Getariako udalak. Berak enkargatutako proiektu bat badago, eramaten zuena trena, bi tunel bidez, horre Meaga eta Oikia arteko ingurutik, tunel bat 2 kilometrokoa zen, gero esartzen zen geltoki bat, Balentziaga Museoaren atzekaldean dagoen Polikiroldegiaren atzekaldean, eta gero beste tunel bat zegoen berriz ere bueltatzeko Euskotrenen edo ETS-eren bidera. Beraz, 4 kilometroko tunelak planteatzen ziren, eta kostua etzen txikia 2010ko 100 milioi eurokoa zen. Gutxienez hori estimatzen zuen proiektuak. Gure ustez, gaur PPek proposatu duena izango litzateke, ez du azaldu proposatzaileak, baina imaginatzen dugu 2 tunel horietako bat egin beharko litzatekela, eta gero eraman beharko litzatekela tunel bat Zarautzeraino, eta gero Zarautzeko lurperatzea egin. Beraz, egongo ginatek hitz egiten, 2 kilometro, gehi lau, gehi beste 2. 8 kilometroko tunel batetaz egongo ginatek hitz egiten. Alegia, EAE osoan Euskotrenek izango lukeen tunelik luzena, Gure ustez, gaur-gaurkoz ez dago azterlan kostuen eta onuren azterlan batean, Getaria batera, non 2008an biztanle dauden alako proiektu bat egitea, iruditzen zaigu pizka bat gehiagizkoa une honetan. Eta noski Getariarrek merezi dute garraio publiko duin bat izatea beste herritarrek bezala, baina horrek ez du esan nahi, tren ez izan behar duenik nahi eta ez, Uste dugu badaudela lanzadera bat autobusarena gaurkoz ematen diona zerbitzua Getariari, izan ditzake arazo puntualak azaldu diren bezala, baina igual helburua izan beharko litzateke hori hobetzea, eta ez dugu uste oso justifikatuta dagoenik hemen proposatu dena. Proposatu da baita ere, Oikiako industrialdeetara merkantzia trenak ailegatzea. Eta iruditzen zaigu hori ere, teknikoki ez dagoela oso ondo pentsatuta. Zeren Oikian, zegoen apeadero bat, baina zegoen Goian. Horrere bikoizketa bat eman zen. Dago 57 metroko altueran. Eta gero, Oikiako industrialdeak daude 7 eta 9 metroko altueratan. Jetxibarko lirateke 40 metro. Posible izango da, baina uste dugu ez dagoela oso ondo pentsatuta. Eta ekarri beharko lukela, beste zerbait. Horren inguruan, bi ekimen horren inguruan, gure osoko zuzenketa bat planteatu dugu, esanez, Zarauzko lurperatzearen azterlan informatiboa berregin behar dela. Uste dugu Zarautzen trena lurperatzea bai dagoela justifikatuta. Normalean, lurperatzea justifikatzeko bi arrazoi nagusi egoten dira, bat zaratak egotea etxebizitzetatik gertu, eta bestea mosketa urbanistiko nahikoa eragitea trenak, eta uste dugu Zarautzen bi baldintza horiek ematen direla, gainera ematen direla duela 8 urte, aurreko azterlan informatiboa hasierako onarpena egin zenean, baino arrazoi handiagoarekin existitzen dira gaur egun, zeren ez da ahaztu behar, zentroan dauden bi industrialdeak aldatzen ari direla, Salberdin jada etxebizitza gune bihurtzen ari da, Hegoalde bihurtuko da, hiritan ere parke teknologiko bat zijoan, eta baino ja ez doa, beraz uste dugu baldintza urbanistikoak aldatu direla, eta gainera etxebizitzak gehiago jarri direla trenaren ondoan, eta gaur egun justifikatuagoa dagoela duela 8 urte baino. Beraz, eskatzen duguna gure lehen puntuan da, hain zuzen ere, azterlan informatibo hori eguneratu dadila, gaur egungo baldintzetara, eta ondo aztertu dadila Zarauzko lurperatzea.
Badakigu, ETS, inbertsio bat egiten ari dela oaintxe bertan, Zarautzen, egiten ari da geltoki berri bat, pasabide bat izango du trenaren azpitik, ez dugu gaizki ikusten pasabide hori egotea, baina uste dugu bateragarria dala lurperatzea hobeto aztertzearekin. Ze uste dugu proiektu hauek urteak behar dituztela aurrera eramanak izateko, eta beraz uste dugu bateragarriak direla bi ekimenak. Merkantzia trenei dagokienez, guk proposatu duguna gure osoko zuzenketan izan da puntu bat, eskatzen duena aztertu dadila ez bakarrik oikiakoa, baizik eta eskualde osoko Urola kostako industrialdeen beharrak eta ze aukerak dauzkaten trenez merkantziak eraman ahal izateko, ze gure ustez egokia da eta beharrezkoa da merkantziak ateratzea kamioietatik eta eramatea trenetara. Beraz, uste dugu, Zarauzko lurperatzearen azterlanarekin batera edo beste azterlan batean aztertu beharko litzatekela hori. Eta eskatzen dugun hirugarren puntua zentratuta dago baitare eskualde horretan estrategikoa iruditzen zaigun beste proiektu batean, eta da Aginagako korta. Aginagako korta uste dugu egin behar dela lehen bai lehen. Egia da azken egunotan ere berriak egon direla horren inguruan, jarri da jendaurrean eraikuntza proiektua, eta beraz pausoak ematen ari dira. Karo, eraikuntza proiektua ere jarri zen 2009an, eta oraindik gaude itxaroten obra horien hasiera. Uste dugu obra estrategikoa dela, 3-4 minutu kenduko dizkiola trenari, Donostia eta Zumaia artean esate baterako, baina batez ere maiztasunak txikitu ahal izango direla edo tren gehiago jarri ahal izango direla. Eta beraz, 10-15 minuturo, 15 minutuko maiztasunak haunditu ahal izango direla. Gaur egunok ez banago ordu erdiro daude, gehien dauden puntuetan, eta 15 minutura jetxi ahal izango dira. Beraz, uste dugu, Aginagako korta baitala estrategikoa hobetzeko kostaldeko trenaren zerbitzua, eta zentzu horretan, legebiltzar honi eskatzen diogu, Jaurlaritzari, bultzada hori eskatzea, obra hori lehenbailen egin dezala eskatzea. Eta azkenik eskatzen duguna, da Jaurlaritza edo sailburua etor dadila garraio batzordera, hemen egin ditugun hiru eskaera horien inguruko berritasunen berri emateko. Uste dugu kostaldeko trena behar dituela inbertsioak, behar dituela hobekuntzak, baina ez dituela behar ideia celebreak, ezta? Eta uste dugu seriotasunez jokatu behar dela, batez ere oso une ekonomiko zailean gaudelako, eta benetan uste dugu hemen eskatzen den proiektua baino lehentasun handiagoko beste proiektu batzuk daudela, eta hori da gure osoko zuzenketan sartu ditugunak.